Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, iritsi da ostirala. Iritsi da mantalak etxera emateko eguna. Eta iritsi da astelehenera arte zuek pakean uzteko unea. Kafe makina itzali, eta ura, freskagarri, edo garagardoaz betetzen ditugu gure edalontziak. Edo dira, egia esandanik, txokolatezko irabiatuz. Bai, ostirala da, eta asteburuari begira gaude dagoeneko. Ui, peligro. Utzi nauela eta farraon bat botatzeko aitzakirik egin falta zazpi egunetatik behin izaten da larun bata. Formal ibiltzen ez baina begira gauzak zer dira noeita bigara gardota lau gintonik seridan azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Astelena ezin ez lertzea nago. Asteburutan badakizu. Baina ez. Asteburuari begira ez. Gaur gora begira jarriko gara. Gora, zer? Zerura? Berreztatzeko? Ez. Orduan zer, txorien hegaldiak aztertzeko? Ez. Eguralde iragartzeko? Nik dagoeneko esan diezazuekete? Abai? Bai. Larun batean, eguraldiak argitzera egingo du, oraindik goizean goiz, behodei ugari izango ditugu ipar isurialdean, batez ere ekialdean, baina goizak aurrera egiten duen heinean, hodeiak desagertuz joango dira, eta eguraldi eguzkitxo nagusituko da. Ez, eguraldi gizon, ez. Gaur gora begira jarriko gara, eraikin altuak ikusteko, baina gorantz. Wow. Antzez lana bukatu da. Eta zergatik gora, gaurko egunez inauguratu zutelako New Yorkeko Chrysler eraikina. Art Deco estiloko etxe horratz bat da, Lexington Avenue kalearen eta 42 kalearen arteko bidegurutzean kokatua Manhattaneko East Side auzoan. 77 solairu eta 319 metroko garaierarekin munduko eraikinik altuena izan zen 11 hilabetez. Harik eta Empire State Buildingek 1931an gainditu zuen arte. Munduko adreiluzko eraikinek altuena da, naiz eta altzairuzko egitura duen. Egun, New Yorkeko 8. eraikinik altuena da, New York Times Towerekin berdinduta. William Van Allen arkitektoak diseinatutako Chrysler eraikina esan bezala Art Deco arkitekturaren adibide klasikoa da. Eta arkitekto garaikide askok diote New Yorkeko eraikinik onena dela. Eraikina Chrysler autoen fabrikatzailerentzat eraiki eta deseinatu bazen ere, enpresak ez zuenaren eraikuntza ordaindu eta ez zen inoiz jabea izan. Walter P. Chryslerrek berak ordaintzea erabaki baitzuen, proiektu pertsonala izan zedin. Haren eraikuntza munduko eraikinik altuena izateko lehiaketak markatu zuen, non bere arerio nagusia Bank of Manhattan Building zen, gaur egun The Trump Building dena. Izan ere, eraikinark 282 metro terdiko altuera edukiko zuela aurre ikusten zuten, eta Chryslerrek berriz 281,9. Hala ere, Bank of Manhattan Building osatu eta hilabete gutxira isilpean orratz bat eraiki zuten Chrysler eraikinaren barruan, eta haren gailurrean jarri zuten. Guztira 319 metroko altuerara iritsiz. Neba da. Like I'm made of paper. Go on and try to tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper. Like a skyscraper. As the smoke clears, I awaken. Eta bueltan hainbeste sekretu ezertarako.
Handi gutxira Empire State Building eraikin zuten eta. Empire State Buildingak antena kontuan hartuta 243,2 metroko altuera du, eta horregatik askotan protagonismoak kendu dio Chrysler eraikin gizajoari. Empire State Buildingaren begiratokiaren irekierak Chrysler eraikineko behatokiak bezeroak galtzea eragin zuen, eta soilik 14 urte egon zen irekita. Horrez gain, 1993ko King Kong pelikula famatuan, King Kong hartzak Chrysler eraikinaren gailurra igo behar zuen, baina Empire State eraiki zutenean, ekoizleek erabaki zuten zinemaren historiako eszena ospetsuenetako batean han grabatzea. Oh. Got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. 3 dice CeeLo, 3 card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the King, yo. I'm from the Empire State. That's Mila 1984ean American Society of Engineerseko ikerlari batzuek mundu modernoaren 7 mirarien zerrenda osatu zuten. Helburua 20. mendeko ingenieritza lan ospetsuenak omentzea izan zen, eta noski, Empire State Building aukeratu zuten. Besteak, Panamako kanala, Torontoko CN Towerra, Holandako Delta Plana, Brasil eta Paraguay arteko Itaipu presa, Eurotunela eta San Franciscoko Golden Gate zubia. Azken hori ere gaurko egunez inauguratu zuten. Kalifornian, Estatu Batuetan dagoen zubi eseki bat da. San Francisco penintxula eta Marin konderriaren hegoaldea lotzen dituena, Sausalitotik gertu. Golden Gate da halaber, zubia eraikita dagoen itsasartearen izena. Eta izena, Konstantinoplako itsasartetik hartzen du. Europak Asiarekin lotzen baitzuen horrek. So caffeinated, I wish they were golden gated. Fillmore couldn't feel more miles away. So wrap me a return to sender. Let's forget this 5-year bender. Take me to my city by the bay. I never knew all that I had. Now Alcatraz don't sound so bad. At least they'd have a hell of fun below. Golden Gate da San Franciscoko zubirik ospetsuena, hiri honetako handiena ez izan arren, Bay Bridge baita nagusia. Lehen Mundu Gerraren ondorengo hamarkadan, San Franciscoko badiako eskualdeko ibilgailuen trafikoa 7 aldiz handitu zen, eta ondoriz, ferri sistema etzen hazkunde hori xurgatzeko gai izan. Horregatik zubia eraikitza erabaki zuten. 1933 eta 1937 artean eraikia, 1280 metro inguruko luzerarekin eta 227 metroko altuerako bide horretatik zintzilik dago. 6 erreiko galtzada du, 3 norabide bakoitzean, eta oinezkoentzat eta bizikletentzat irisgarriak diren errei babestuak ditu. Bere egituraren azpian, 77 metroko altuera utzi zuten, itsasontziak badian zehar igarotzeko. To San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. Gizu Euskal Herriko eraikin altuena zein den? Uste dut Bilboko Iberdrola dorrea dela, 164 metroko garaierarekin. Bilbao Exhibition Centerreko dorrea ere nahiko altua da, 88 metro ditu. Asteburu honetan, gure entzuleek gertutik ikusteko aukera izango dute. Izan ere, Delirium Tremens taldeak bertan eskainiko duen kontzerturako 5 sarrera zozkatuko ditugu. Esaten diren goza guztiak entzun. Ikusi eta ikasi. Ez azan gero inoiz aukerarik ez duzula izan. Deskontrol eta makonak izango dituzte bidelagun hitzordu garrantzitsu honetan. Beraz,
Sartu gure Instagram kontuan eta bertan topatuko duzue parte hartzeko kutsatxoa. Oso adi egon, baina zozketa egin aurretik Marokora joango gara. Angel Cuerdo bidaiariak ara eramango gaitu, mugak zabaldu baitituzte. Eta Mikel Alvarez Sarriegik dantzan jarriko gaitu. Azken dantza maixua dokumentalaren inguruan hariko gara eta. Eta jakina ostirala izanik, Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde izango ditu eta asteko 3 gai potoloak landuko dituzte. Bi arnas dokumentalaren estreinaldia, Espainiako errege lotxagabea eta fisika kuantikoa. Bai, ondo entzun duzue. Ba, maiatzak, 27 ditu, hau, bigarren kafea da, eta gaur, ostirala da. Zuekin, sekula mozkortzen ezen idixkoa. Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratsaldeon. Eta zuekin, antzezle lanetan batzuetan zaplastekoak jasotzen dituen aktore handia, Oiana Maritoren agenbe. Atxaldeon. Ni, ez aktore, baina bai mozkorra. Goiuri ez eizaran diaran zue. Inoiz kontatuko badute nire historia, zenbat ondarraletan kabituko da nire memoria. Inoiz kontatuko badute eman dudan guztia. Ba, hemen gaude bai, eta Jon Lizek idatzi digu hemen gure txatean, ze pena bihar jai. Penarik ez, Ongi etorri guztioi bigarren kafearen 808. saiora. Arratsaldeak 4:13 ditu, Leister 4:14, eta gu hemen gaude prest asteko azken saioa egiteko. Bueno, pena pixka bat ematen digu, Biluzik ispiluari keinu txiki batekin zer ikusten dudan. Eta egunero bezala, gure maite dutak edo maite dutezak edo maiteko nukeak zuekin elkarbanatzen hasiko dugu gure saioa. Eta ez dakit nire bi lankideek prestatu ote duten beraiena. Ze Oianaren aurpegia, ez dakit iruditu zait zalantzan ari zinela. Ez dezatela esan maiteen nintzenik, ez dezatela esan maiteen nintzenik. Pentsatua nuen, baina hemen esertzen aizen bakoitzean beti pentsatzen dut, ezkerretik hasiko dira. Orduan zu lasai, eta gero beti sorpresa, eta ai ama, hori zer da, Julenek hor badu zeo. Gauza da, badakidala, Ni pake-pakean nago, ni Julenek xili-xili nago. gaur maite dut eza prestatu duela, eta pentsatu dut, agian Oianak maite duta prestatu du eta alaiagoa izango da hasteko. Bueno, bai, egia esan, bai, maite duta zen gaurkoa, bai. Zenbat ondarraletan kabituko zait nire memoria. Eta zer pentsatu duzu?
Bueno, aurrekoan justu, ezakit, Facebooken edo olakon baten, bai, nik Facebook dakoat, bai. Olakon baten nebilela ikusi nun, segurazkizuek ikusia izango zu, Rozalenek Tanxugeirasekin egiten duen abestia, edo, bueno, bertxiola Puerta Violetarena, eta ezagit, eta oso politia iruditu zitzaidan, eta zederra den, hizkuntza ezberdinen elkartze, edo Rozalenen hizkuntza, ez da, bueno, berak originalki ez zuen galegoz idatzi, ez, abesti hau. Eta orduan, ze politia den horrelako, bueno, kolaborazioak, edo horrelako lanak ikusten direnean, ez, eta batez ere, hizkuntza batzuentzat, ez dakit, ze txarra denean, hizkuntza ezberdinak edo ez dakit batzutan badago hor, erasoa, ez, euskarrak ere jasaten duena, eta nik beti ikusi izan dut, hizkuntzak ikusi ditut, aberastasun bat bezala, eta ez dut ulertzen jendeak hori nola ez duen ikusten, eta holakoak ikustean esan umeira ze politia. Eta gero ere oso politia iruditzen zait Rozalemek askotan edo beti, nik ez dut asko ezagutzen bere lana, baina gormutuen hizkuntza edo zeinu hizkuntza bueno, erabiltzen duen pertsona bat aldamenean izatea, ez? Askotan, hori, musika, bueno, entzun dezakegunok gozatzen dugu belarrien bidez edo, beraiek ere gorrak diren asko, vibrazioekin eta ere, sentitzen dituzte, baina aldi berean hori eskaintzen duen musikariak ere ez, uste dut gutxi daudela. Eta kaso, bueno, gehiago barko liratekela, beraiek ere alde hori ere disfrutatu alizateko, baina asko gustatu zitzaidan galegoz ere abesti hori entzutea, eta uste dut, hori, hizkuntza ezberdinak eta zederra den, ez? Eta egin ditzatela olako lanak eta olakoak. Where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. Eta zure maite dut eza, Julen? Lehengo astezkenean, baita ere, maite duten tarte honetan, Texaseko Ubalde hirian gertatutako sarraskiaren inguruan aritu ginen, nola 18 urteko gazte batek, eskola batera sartu, eta 19 haur eta 2 irakasle hil zituen, eta justu gaur goizean, jeki eta gozaltzen ari nintzela, irratian entzun dut, gaur, Estatu Batuetako riflearen elkarte nazionala, edo bezala deitzen zaion elkarte horrek, hain zuzen ere, Houstonen, Ubaldetik 200 kilometro eskasera, bere urteko biltzarra ospatuko duela. Eta berela pentsatu dut, pentsatzen nuen, jende hau bat eskrupulori gabeko jendea izango zela, eta ez dakit ez, gertatu eta 2 egunera, horrelako ekitaldi bat egiteak, aipatu dugun hori argi frogatzen du, eta bertako lidertzat edo dagoen jotzen den Wayne Lapierrek gainera, beraien kausa horren edo aldarri egin du, ez? Esan ez bezala, guk ez daukagu zerikusirik hor gertatzen diren tiroketa hoiekin, eta armen erabilera librea defendatzen jarraitzen dute, eta are gehiago esan ez, insinuatuz bezala, ez? Irakasleek eskoletan armak izango balituzte, gian horrelakoak ekidin alko lirateke, eta hori ikusi dut, eta amorru eman dit, eta gero gaineraz, ikusi dut ez, Donald Trump, Greg Abbott edo Ted Cruz bezalako alderdi republikarreko ordezkariak bertan izango direla, eta horrek ere republikanoen jarrera edo garbi uzten du, ez? Horrelako zerbait gertatu, sare sozialetan sentitzen dugu hau gertatu izana bat eta beste, baina gero handi 2 egunera riflearen erakunde horrek egiten duen urteroko batzar horretan, lasai ederren parte hartu. Ze lotxagabeak dian, ez daukat beste hitzek. Maite duten sandwicha egingo diogu, Julenen maite dutezari. Oianak maite dute aipatu du, ondoren maite dute zentzun dugu, eta orain nik nire maite duta elkarbanatuko dut zuekin. Orokorrean,
Espainiako estatuko diputatuen kongresuko irudiak ikusteak odola irakiten jartzen dit. Beti haserretu egiten naiz. Zeratik izango? Bai, zehar raroa ez da. Bertan lotxagabekeriak entzuten ditut, eta ezanka ez buru ez duten albisteak, edo iritziak, edo irainak. Eta hor beraz, beti ikusten ditudanean, hori, haserretu egiten naiz. Baina gaur ikusi dut, Sofia Castañonek egindako, bere hitzaldia. Sofia Castañon Asturiasko politikari bat da, olerkaria da, dokumentalgilea, eta Podemoseko kidea. Atzo onartu zuten, Espainiar estatuan, solo si es si, bezala ezagutzen den legea. Eta, zerikusi handia duena genero indarkeriarekin, eta eraso sexualekin, eta bortxaketekin. Eta berak 7 minutu inguruko hitzalditxo bat eman du legearen inguruan, eta bertan aipatu ditu nola lege hau posible egin duten salaketa jarri duten emakume orok. Eta nola beraiek beren buruarengan beraientzat justizia bilatzen ari zirela salatu zutela, eta ez zirela konturatzen benetan beste emakume guztiontzat justizia egiten ari zirela. Eta asko gustatu zait hitzaldia, asko gustatu zait horrelako aurrera pausoak ematen direnean ze ez dira askotan gertatzen. Eta beraz, nire maite duta lege hau albidetu duten guztiei, salaketak jarri dituzten emakume guztiei, salaketak jartzera ausartzen ez diren emakume guztiei, eta Sofia Castañon bezalako politikariei. Materakoan sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko eta. Baina Angel Cuerdo dagoeneko gurean dago, eta berari ere galdetu beharko diogu zein den bere maite duta. Azteko hasiko naiz, niri ere izugarri gustatu zidera zure maite dut hori, bai? Azteko, bai? Baina, ez dut errepikatuko, bai? Eta nik ere badu nire maite dutatanik. Agian, simplexua da, ez da? Baina maiatza bukaran gaude, egunak luzatzen ari dira, eta nik maite ditu egun luze horiek, badirudien, askotarako aukerak ematen dituela, ez da, jendea terrazatan, etxera juteko gogori gabe, bai, ez dakit, ematen da txip aldaketanik, udazkeneko, azken neguko solstizio horrekin, melankolia puntua sartzaidan bezala, hemen berezko alaitasuna sartzen zaite, ez da? Eta ikustea zeru urdinak, eta egun luzeak, eta San Juanak hortxe daude, hemendik gutxira, maite dut, nola baitiko udarara gerturatzen gaituen fase guzti hori. Udaberriaren, udaberria pilpilean, eta udarara gerturatzen. Ze ona. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan. Hemen txatean Gorkak idatzi du bere maite duta, eta gaurkoa nahiko xinplea. Asteburua eta udara iristea. Horixe, oso Angel Cuerdorekin bat. Zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko eta zure zapore hauan, zapore hauan, zapore hauan, zapore hauan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Badakizu ostiraletan, bidaiatu egiten dugula, hitzen bitartez eta uinen bitartez, eta gaur, egin digu Angel Cuerdok bere aurrera pentsoa, ez? Marokora joango garela, eta pentsatu dugu, gian Marokoko musika tradizionala entzun genezake, berak kontatzen digun bitartean. Baino hemen Juleni otu zaio interesgarriagoa zela gaur egungo Marokon egiten den musika entzutea pixka bat aldatzeagatik, ez da? Dena esan behar bada,
dena esan behar bada eta hemen ez gara gezuretan ibiliko, musika saio hasi aurretik sartzea ahaztu egin zait, dena esaten hasita, enez gogoratu, Spotifyen aurkitu dut Marokoko musika jartzen zuen zerrenda bat, ezin nuen entzu zertzen, eta hau atera zaigu. Disfrutatu dezagun. Bai, polita da. Bidaiatzeko joera dugula. Bai. Baina musika jarri bezain laizter, denok hasi gara gorputzan Bai. Egia da. Ez dakitu darakoia giroan barderatzen, edo Marokoko kultura hortan, baina gorputza mugimenduan jarri da. Bai? Beraz, asmatu da bestiarekin. Abezionek Jajo izena du, eta norbaitei gustatu baldin bazaio, begiratu online, Jajo, eta hortxe topatuko duzue. Baina bai, Marokora joango gara ez da? Noski bai ez. Bai, zergatik Maroko, ez da? Balena aipatu dut, baneri udara, zer urdinak, gustatzen dizkit, eta Maroko da guretzako klasiko bat, ez da? Klasiko bat, oraintxe bertan berriro ere ateak iriki dituna, nolabait, orduan, berriro ere, bidaiatzeko, gogoa duen horrentzat, eta zer urdinak, eta berotasun pixka pasa, eta beste kultura batean barrenatu nahi dunantzako, Maroko da, guretzako, lehen postuan jarriko genuken, herrialdea, arrazoi askorengatik, bai? Eta joango naiz, poliki, arrazoietako batzu behintzat aipatzen bat, hortxe bertan dugulako, bai? Hegaldia hartu ezkeo, izan, klasiko izaten da, zuzena marraketxera joatea, eta barneratzea zuzenen en el meollo esaten da, bai? Hegaldi oso merkeak ateratzen direlako, bai? Oso merkeak, eta, badakigu, ez da, parrandara joan nahi duen jende asko, nolabait, erritiken urrunduz, eta, despedidak, eta egiteko, batzu joera dutela, Madrila, Bartzelona, Zaragoza juteko, beste askok ere badu, eta guazen zerbait exotiko xegoa egitea, eta guazen Marokora agian, ez da? Bai, orduan hori bada arrazoi bat, bertan daukagula, bai? Bertan daukagu, papateko aldaketa izugarria, erakargarri asko dituena, bai? Beste arrazoi bat da, nolabait, badugula, giro goxo bat, agian udaran goxo egia, edo bero egia ere bai, ez da? Baina, ondartzara jun nahi dunak, eta ondartzan gustora, izerdi patxetan nahi dunantzako ere, bada alternatiba bat. Ez da neronik gomendatuko nukeena, agian, badaudelako urtaro erakargarriagoak, netzako Marokora bidai bat, bentan, gustagarria izango nintzeke, gure astesantako franja horren barruan, edo agian utziko nuke, guainiken oso luze gelditzen mazizkio datorren urteko astesantuak, agian urrirako, urria bada garai mundiala bertara joateko, ez da, oiko turismo masifikatu nolabait, joan da, bakoitza badago berez eguneko zereginetan, eta artetxo bat hartzen du nantzako, Marokoko esperientzia, izan egun batzuk, edo izan denbora luzeo aprobetxatzeko, bada toki mundiala, bai? Gero, netzako beste arrazoi nagusi bat, ematen dula aukera poltsiku mota guztietarako. Bai? Eta bidai mota guztietarako aukera bentan erresak. Hau da, nahi dunak egin, bost izar, edo goi mailako hotelez hotel ju nahi dunantzako, badago, aukera oso zabala, eta akaso hemen baino desentez merkeagoak. Bai? Hori, bidai mota hori egin nahi dunantzako. Bai? Nahi dunantzako bizikletaz egin, nire gomendi izango litzateke, oraintxe bertan berriro mugak iriki dituztenez, zuzenean, Algeciras jun, handiken, ferrietako bat hartu, eta momentuan berriro ere, lehengo astean iriki zituzten berriro ere mugak, badu aukera, oiko moduan, Marroko zen barneratzeko, ez da? Ni neronik, nago modu desberitan bidaia eta bertan, nire lehen bidaia bizikletaz izan zen, eta iruditzen bentan herrialde mundiala bizikletaz egiteko, ez da? Modu merke batean, badaudelako, aipatu ditugu bost izarretako hotel horiek, agian hemengoak baino merkago dira, baino beti ere, bizikletaz bidaiatu nahi dunantzako, akaso garestixeagoak, baino bertan, badaude baita ere, bentan hotel merkeak, bai? Edo, sarritan toki askotan ez dizute inungo arazori jartzen, edo zein tokitan, zure kanpinendatxoa jartzen duzu,
eta kitxo, bai, askatasun guztiarekin, eta segurazki, baldin bazaude, herri txikiren batean edo etxetxo baten alboan, eta baimena eskatu ezkeo, zarritu, beraiekin batea, bukatuko duzunik, afaltzen, eta gaua pasatzen, ez da? Izan ere, deno dakigun bezala, Marokon, gehiengo batean behintzat, kultura musulmandarra dute, eta beraien printzipioetako bat da, kanpotarra jasotzekoa, 3 egunez galderarik egin gabe. Bueno, galderarik egin gabekoa, hori akaso ez da beteko, berez, jende kurioso balako, umeak zesanik ez, eta baino, nik izan nuen esperientzia hortan bintzat, nahiko maiz bukatu nuen, beretakoaren baten etxean, eta hori ere, eskertzekoa da, bertako kulturan barderatzeko, bidean nahiko xamurra dalako, beste bidein mota bat, eta netzako dana magikoa, ez dakit orgo juri badukezun Easy Rider, abestia topatzea, baina nik gogoan dut, nire beste bidein magiko bat izan zen motoz, Marokoti barrena, ez da? Eta Marokok badu errepide bat, benetan, noski Easy Rider, estatuetan jabaturiko pelikula mitiko hura, baina eramatzekuna nolabait espiritu berdina, ez da, hortxe badago errepide bat, mendikata, Atlas mendikatea, eta basamortuan arteko muga egiten duena, errepide nahiko bakartia, eta, guztiz bat egiten duena, Easy Riderren doinu horrekin, ez da, Born to be Wild, orduan hortxe bazoaz, abiadura ez da, derrigorrezkoa, ez da, baina zure mototxoarekin, hango, espazio, ingurune hartan, bentan sentitzera basatia. Entzun. And whatever comes our way, yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Horrela, Ez da Marokoko musika klasikoa, baina baita jartzen gaitu hola mugimendua. Gero beste modu bat netzako mentan mundiala, eta noski autokarabanista netzako da toki bendan aproposa, aproposa, berriro ere ematen dulako aukera, poliki Europan zehar, gero ez da zailago gertatzen ari da, deitzen digun free camping hori egitea, eta autokarabana edo zintokitan aparkatu eta bertako inguruneak bisitatzea, eta Maroko bada horietako bat. Eta toki turistikoenetan ere, badaude, parkinak, nun bertakoari ematizko zu Europare bat, eta beha gaina zaindu egiten du, segurtasun osoa daukazu, eta zu disfrutatzen duzu, toki turistiko horretik gertu dauden, erakargarritasun guzti horietaz, ezta? Orduan, benetan, animatu nahiko nuke, famili autokarabanista guzti oro, benetan dalako toki bat, gozatuko dutena autokarabanarekin, ezta? Eta errez bidaiatzen dena, orokorrean errepide sarean nahiko ona da, hasi iparraldetikan eta Marraketxerako, guztiz autobia daukatu, autobia moderno bat, eta gero, jun nahiko bazenu, desertura eta desertuaren barruko espiritu hortan, ez da, bardeatu, merzu galdea edo, badago aukera autokarabanan jut da ere, ez da, lau bider, lau ibilgailu super batekin jun beha, ez da, badago aukera hori. Orduan, guzti hori esan da, nolabait, abiatu bezala, hasiko naiz ja, zer ruta edo zer ikusiko nuken, behintzat ez da, pintzelakada batzuk ematen. Netzako Marokok daukat denetik. Noski, aipatu dugu, Sahara, Sahara posible bali bada jun beharra dago, posible bali bada pasa beharra dago gau bat hantxe dunen artean eta zerura begira, hango irudikatzen, ez da, nizaren arteko forma magikoak irudikatzen, eta hementxe nik ikusten dut, Capricornio, hementxe Leo, hemen nik ikusten dut zaldi, bakoitzak irudimenari eman dizaiola, eta, benetan da momentu polita, ez da. Gero noski, aipatu dudan errepide muga hori, ez da, Atlas mendikatea eta basamortuan artean, nun
noski, babesteko, ez da, bertako, hor bazuten beldurra, beti historikoki beti izan dira gudak eta beldurrak, eta han etxaia ziren, tuaregak. Tuaregak, eta bere-berak barneratzen zirenak, desertutikan, eta juten zirenak, beraien ustak eta lapurtzea, ezta? Eta orduan eraik ez zituzten gazteluak, baina netzeuen agirik, orduan daude sekulako gazteluak lokatzarekin eginda, kasbajak deitzen direnak, eta dira benetan, mundialak. Beraitako asko erabili izan du dira, gaur egungo filma mordoren eszenatokiak egiteko, kasu horretakoa da Aitbena du, kasbaja, benetan bertan zaude, eta kanpotik, ematen du, Gladiator pelikularen eszenatokian zaudela, eta antxe azalduko direla erromatarrak edo, bentan, orain dela 2000 urte, demora atzera egin duzula dirudi, ezta? Bentan toki ederra. Eta noski, aipatu dugu zergatia, ezta? Tuaregak eta barnenatzen ziren, beraien guztala lapurtza antzeudelako sekulako oasiak, bai? Palmerondo oasiak, eta gero palmerondoen artean, beraien baratzatxoak, bertan ura dagoelako. Ez ur asko, baina hango berotasunarekin, ur, izpi horrekin sortzen dira sekulako oasi ederrak, eta ur horiek nundi datoz sortzen diren arroietan, ez da? Hor daude garganta pare bat, dades eta todra bezala, dienak, zoragarriak, ez da? Ez da, zure errepide txortan bardenatzen, eta palmerondoen artean, eta arkaitzen artean, toki bentan ederrak, ez da? Orduan, hoi beste toki bat, bentan jun beharrekoa. Noski aipatu dugu aseran, ez da, Marrakech da mundiala, aukera bali madukazu, zuzenan hegazkin hartu eta Marrakechan iristekoa, lehenengoa da bombazo bat, ez da, iristezea, jebelanak plazara, eta baina hau zer da, munduan dagoen plazarik haundienetako bat, eta, ez da plaza haundia dela bakarri, baizik, eta dagoen hango mugimenduan asketa, dantzak, basugearekin dagoena, denetik, ez da? Eta gero noski, batez ere gauean, antxe txiringitoen artean sortzen den giroa da, alucinantea, ez da? Bapateko aldaketa hori egin duena, Bilbon hegazkin hartu, eta bapatean dago Marraketxeko plaza hontan, ez da, berriro ere zer nago, beste eszenatoki batean, ez da? Edo demoren makinan atzere egin dute edo zer, ez da? Gero noski, Marraketxek plazaz gain, noski, Marokoko hiri ederraskok bezala daukate bereen zokoa. Zokoan noski, barneratu beharra dago. Eta Marraketxe epatu dugun bezala, baldin badago Marokon hiri bat nun zokoa dan, mundiala da, fezekoa. Fezeko zokoa da, benetan espero dugun hori, ez da, esan digutena, sartu duzu zoko batean, eta ojo ez galtzearekin, bertako kale estuetan, eta, ala eta guztiz ere, gomendioa da, galdu zaitez. Galdu zaitez, tokide baten azalduko zara, eta ebiliko zarantxe bueltak ematen, eta seguru egon, pasa larritasun puntu hori, baina nun baiten azalduko zea. Ni jo nintzen Marrakexera, Marrakech eta Essaouirara eta, gero kostaldera, eta joan nintzen Ramadan garaian. Eta Angelek aipatu du, zu Bilbon sartzen zara hegazkinean, eta iristen zara Marrakexera, eta ja hor dago mundu aldaketa bat. Gu joan ginen, jakin gabe, mundu aldaketa bat bizi beharrean, bi biziko genituela, ze benetan, hiria guztiz desberdina zen, egun argiz, eta gau ez. Nola, Ramadana egiten ari ziren, komertzio asko itxita zeuden, kaleak isilik, gainera ekaina zen eta 45 gradu inguru, horrelako temperaturak eduki genituen, eta beraz, egunean zer denak itzaletan, eta denak ezkutuan. Eta batean iristen zen ordu bat, eta hiria guztiz aldatzen zen. Zen mundu guztia kalera, ateratzen zen, afaltzera, dantzara, errezura, eta izugarria benetan. Benetan oso esperientzia oso ederra. Beste esperientziekin jarraituz, netzako surflari peto-petoa da horrek, noski, han badu txokoa,
bai, Essaoira inguruan, mendira joan nahi dunak, bai, bueno, dauzkan noski, klasikoa izan dena euskaldunontzat, txauen ingurua, txauen ingurua, Rif mendikateren kortan, edo, bueno, aurrera pauso bat eman nahi duna, noski, tupkalea joatea, ez da? Ezkeren, hiru bat eguneko, bueno, mendi esperientzi bat, Afrika iparraldeko, mendirik altuena igoz, eta, bueno, zure astotxoekin, eta refugiora igo, eta, bueno, esperientzi guzti hori, bueno, teknikoki, nahiko eramangarria dan, mendi bat igoz, baina batez ere, ez da bakarrik mendia egitea, ez da? Da, mendia, gehi sortzen dan beste atmosfera hori, ez da? Esperientzia osoa bizitza. Esperientzia osoa, bai. Berriro ere, marraketxetiken, nahiko gertatzen dana, beste aspektu positiboa Marrokona handena gertatzen da erresa. Eta ez garestia, bai. Hau egin nahiko nuke. Lasai, bai, egongo da norbaitan inguruan, preste egongo da, edo taxilari lanak egitea, edo agentzia antolatu bat, hori antolatuko dizuna, ez da? Bueno, nolabait, neiko lukenak, ez da, baita ere, garai bateko erromatarren, garaietan murgildu, hortxe badaude, gasto, nahiko txukun mantentze dinak, bulubili zen, megnesetikan nahiko gertu, eta holaxe, poliki-poliki, jungo gineke, edo marraketxetik barrena nolabaiteko, ruta, zirkular bat egiten, nire amaten gaitun, epatu dugu, ez da? Egin detxeken orantza baten ala bestian, ez da? Baina, hasiko bagineka marraketxetikan, aurrena jungo diken guartzazatea, handikan, kas bajan ruta egin, handikan merzu gara, jetxiko gineke, desertuko dunak eta ikustea, jarraituko genuke, atalasa zeharkatuz, jungo gineke Fezea, Fezetiken Megnesea, beste hiri, eta garai bateko hiriburu izan dakoa, handiken bolubilizea, erromataren arrastorik ikusiz, eta gero, jungo gineke agian barra batea, ez da, hiriburua ikusi, ezkeren hiri handik eta hiriburuek ere, batzuk gustoko izango dituzte, baina beti badute puntu bat, ez da, beti badute, ezkeren hiri handiak dira, eta denetik dago, eta ez, herri txikiak eta gauzak ikustea ondo dago, baina zer, egosten dan hiri handitan ikustea ere, baita ere, ez da? Eta gero, nondiken, bueltatu gaitezke berriro ere, denbora gehiago daukenak, aipatu dugu surfaikoa, hangen Essaoirara jaitsi, eta handiken, berriro marraketxea. Abiatzen zarela Algeciras-etiken barrena, gutxi gora bera, autokarabanista batentzako pentsatu behar du, hemendiken abiatuta, hiru bat aste beharko dituela, aipatu dugu rutatxo hau egiteko, denbora gehiago badu, hobeto, eta aipatu duguna, moto baten ere antzeko zerbait, ez da, hiru bat astetan, hemendik abiatuta dauka, sekulako moto esperientzia bizitzea. Hori bai, gomendioa, batez ere, aste santutik, urrira bitarteko hortan egitea zaikau. Moton, azkenen, Marokon ere hotza egiten badaki, eta, moton, eta ez bali mazoaz erropa, egokiekin, kontuz, ez da? Baina, esan da bezala, Marokoko berriro bateak iriki dituela, dauzkala, daukela denetikan, gusto guztitarako, eta gero, janaria ere, anitza da, ez da, kuskusa ez da dira falta, kostaldean gehiago balima zaude, beti, egongo dira, garraiarekin, erlazionatuko janari gehiago, neri asko atentzioa dituztidan, ez da, oraindik zenbait tokitan gozaldu eta gure gustoko gozari bat induna, oraindik badul, Espainiar kolonizantzan garaitako txurroak toki askotan aurkitu gaitezkela, txurro txoajetako, haien txokolatea aurkitza gehiago kostatuko zaio, orduan, haien txurroiek oiko menta batekin hartu beharko ditu, baina, bat hemengo eta bestea bertako, ez da? Eta gero, janariak, bentan direla gustagarriak, ez da? Ez da dira falta, bertan egiten duten, lapiko bereziaten egiten duten, tallina, estofadoa, azken finean, haragia, patatak, giharrak, hortxe, bakoitzak du bere errezeta pertsonala, eta, ezkenen, bentan gustarria dala. Gero baita ere, ze hobeto, olako kafetegi batean eseri, utzi, zure begiradak, Marokoko giroa ikusi, eta tetxo bat, alamenta edo mentazko eteoitako bat hartzea baino.
Orduan, aipatu ditut zenbait pintzelaka da, beste asko ere badaude, eta, nire, aipatu dut, ez da, netzako herrialde oso kutxuna da, eta jundan horok esango izo. Merezi du bertara joatea, eta hoxe, bidai espres edo luzetxo bat nahi dunantzako. Baina, agian poltsiko aldetikan, ez da, sobren ez da unanetzako, jarri dezala zerrendan. Hau bada musika tradizionala. Hau ez da. Ostiralero bezala, ze gomendio onak egiten dizkiguzun, Angel? Ez bakizune bidaiatzea, izuak gustatzen zait, eta ahaldana konpartitu, eta bideak irikitza posible bali bada, aurrera. Ni bereziki bi gauzerekin getu naiz, Ni berozalea naiz bereziki, eta aste santua eta horri buelta hori dela, fetxa gokea direla joateko hori barruan geratu zait, eta bestetik, poltsiko ezberdinetarako erabat moldagarria dela. Oso gaina. Eta gero, askotan esaten dena ez, orduan eta modu low costeagoan bidaiatu, bertako gizartean gehiago barneratzeko aukera gaian sortzen zaitzula, zuk esan duzuna, etxetxo baten ondoan, kanpin dendatxoa montatzen hasten zarenean, bagian etxe batean amaitzen duzu, eta hori bezalako esperientzia berazgarririk, eta hor, nolabait nik kendu nahiko nuke ez da, arantzatxo bat, jende askorentzat hortxe egoten dana ez da, herrialde ez segurua bezala, eta, noski, ez dago munduan toki eunikoen segururik, baina ni joko nuke, ez da, oiko segurtasun neurria mantenuta, nahiko herrialde seguru bezala. Orduan, zalantza hori daukanantzako ere, nire animo guztiak. Murtxe dagoa. Angeli agur esan aurretik, nik anekdotatxo bat kontatu nahi dizuet. Joan ginen lagun talde batekin, eta Marrakexeko plaza handi hortan, afal ordua zen, eta afaldu nahi genuen, baina ezkenekin non. Eta batean agertu zen mutil bat, gaztea, 25 bat urte edorrela edukiko zituen, eta, horaritzen dira, argi ikusten dute zein den turista eta zein den bertakoa, eta erakarri nahian, postu ontara edo postu ontara, eta derrepente gerturatu zen 25 urteko mutil jau, eta esan zigun, aquí, pollo a la pantoja. Eta gugatu ginen, ai ama, como que pollo a la pantoja, eta petxatu hori, Jesus, esaldi batzuk buruz ikasita jende erakartzeko, eta batean azaldu zen, beste neska bat, eta gaztitxo goazen 20 urte hola, eta esan zuen, no, Arguiñano. Eta nola baik ikusi du, Euskalduna ginela, eta hemen Arguiñano hitza erabilita, hitz magikoa erabilita, berarekin joan ginen. Edatila salamero batzu. Salamero, edia. Baina ez du, dena berdintxu izateko, txangelitza. Dudari gabe. Eskerrik asko, Angel. Ondo izan, urrengor arte. Segi bidaiatzen, gero guri kontatzeko. Segi bidaiatzen. Gelditu makinak. Fisika ikuspegitik guzti zuzena ez den esaera batek dio, urak dakarrena, urak daroa. Ñabardura bat da, uraren indar potentzial eta zinetikoa zentral hidroelektrikoetan gorputzez transmititu eta eraldatzen dela. Goienerrek badu egitura mini hidraulikoei dagokien hidrotipi izeneko proiektu lerro bat, Maite Alonsok dakarrena gurean hizketagai. Ñabardurarik merezi duten elementuak toxikotasun maila duten horiek izan daitezke. Gogoetarako lurra egon badagoelako, Alaitz Rekondo Zidetek erakundeko ikerladia dugu gurean. Gainera, hauxe du trilogia osatzeko falta zaion aldea.
letra txikia irakurtzen fina den bat izango dugula esan ezkero, badakizue Daniel Eserri Ugarte izango dugula irakurgai gomendioekin. Ñabarduraz betetako saioa dator gelditu makinaken 31. Astera goaz. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Berrogeita mazazpi urte gaur Antonio Carmonak. Ketama Espainian agitzezagun egintzen taldeko abeslari nagusia da. Flamenko berriaren ordezkari onenetakoa. Flamenkoa bertze estilo batzuekin fusionatzeko erakutsitako trebeziagatik. Granadan jaio zen Antonio Carmona eta familiatik datorkio musikarekiko lotura, flamenkoarekiko lotura. Abitxuela Zarraren birbiloba, Jose Carmonaren biloba, Juan Abitxuela gitarrista flamenkoaren semea eta Pepe Abitxuela gitarjolearen iloba delako. Eta bera bakarrik ez, anaiek ere jakina jaso zuten erentzia hori. Eta horrela osatuzun Juan Jose Carmona anaiarekin eta Jose Miguel Carmona lengusuarekin batera, Ketama. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Aizue, zer da entzuten ari garen hau? Badakizue, Delirium Tremens. Bost puxtarri zuretzat. Aste bukaran egin behar dugu puxtarrien zenbaketa, ze... Astauzka Julenek? Julenek bost hauek. Bost hauek, baina banatu ditugu puxtarriak astean zehar, beraz... Karo, atzotzan banatu puxtarririk? Egia da, atzotzan puxtarririk banatu. Oi... Bueno, hurrengo astean banatuko ditugu gehiago eta denboraldi bukaeran ikusiko dugu ea nork duen puxtarri gehien. Bai, entzule, hau Delirium Tremens da. Boga kantua da, zehazki. Agian taldearen... top 3an egongo dena ezagunen artean. Eta zergatik jarri dugu Delirium Tremens? Gure sareak jarraitzen badituzue, jakingo duzue zozketa egingo dugula. 5 sarrera bikoitz dauzkagula zozketatzeko biharko Delirium Tremensen kontzerturako, baina tira, ez dira bakarrik arituko. Ez. Zein egongo da Delirium Tremensen kontzertu historiko honetan? Beken izango den kontzertu horretan, bihar arratsaldeko 8 hasiko den kontzertuan, plater nagusia, Delirium Tremens izango da, 30. urteurrenaren sortu zirenetik 30. utzi zuetenetik barkatu 30. urteurrenaren arira, itzulera hau antolatu dute, bai alde batetik, beraien taldekide izan zen Inigo Muguruza hiltzenean berari egindako omenaldi festa batean sortu omen zitzaien, berriz ere elkartu eta zerbait egiten hasteko har edo txinparta hori,
gero beste elkarrizketa batzuetan esan dute taldekide bat izan dela, benetan, nolabait ere pelmada eman duena berriz ere elkartzeko, eta kontua kontu, hortxe, abesti berriak egin, disko bat grabatu, eta diskoa grabatzeko prozesu horretan, hasiera batean 3 kote izan bartzuena, 4 kote bihurtu da, beraz Delirium Tremens 4 kote formatuan itzuliko da eszenatokietara, beraien diska grabatzen ari zen Aritzarregi musikari, soinu teknikari, eta diskoa grabatzen aritzen dena, bera Igain estudioetan, Usurbilgo Igain estudioetan lanean aritzen dena, taldera sartzeko gonbite egin zioten, eta berak elkarrizketa batean esan berri duen bezala, askori pentsatu gabe baiezko emantzien. Orduan, 4 kote formatuan itzuliko dira, eta esan dugu bihar 8etan hasiko dela jaialdia, eta beraiekin batera, alde batetik Arrasateko Deskontrol taldea izango da, hauek ere 25 urteko ibilbidea badute musikaren munduan, eta bestetik beraiekin Lekeitiotik, Bizkaitik, Makonak taldea, eta hauek ere da bere hamarkada pasatxo ere badutena musikaren munduan, beraz 3 talde horiekin, bihar Delirium Tremens, Makonak eta Deskontrolekin, Delirium Tremensen itzulera jaialdi erraldoi hori, egia esan, nolabait ere horrelakoetan egiten da ez, lagunen artean eta erdi izkutuan, eta egiten dira kontzertuak, eta Delirium Tremensek Arantzan, Ondarroan, Arrasaten eta Usurbilen eskaini ditu atariko modura kontzertu horiek, pixka bat berotzen joateko, baina esan duguna bihar izango da egun handi hori, Delirium Tremensen itzuleraren egun handi hori, eta Goiuri zuk aipatu bezala, 5 sarrera bikoitz, gure Instagrameko lehiaketan, parte hartu lehiaketa edo... Lehiaketa ez da ditu dakioken. Parte hartza oparitu egiten dugu kasi, ez da? Egia da, hain jatorra. Hain iskuzabalak. Eta honegiak askotan badakizu izaten diren, Tuntunak. Artaburu xamarrak, baina tira. Eta hain humilak, baina egia da guk egiari zor bihar da kontzertua. Gaur, arratsaldeko 5 gutxi dira dagoeneko, egia esan, oztopo asko jartzen baditugu jendeak parte hartzeko, biharko kontzertu baterako ez du inork parte hartuko. Arrazoi. Beraz, guk gauzak errex jartzen dizkizuegu, eta gero gainera badakigu oso eskerronekoak zaretela, adibidez. Gaur bertan, aste honetan egin dugun Luma moda etikoa eta bigarren kafearen arteko zozketaren irabazleak saria jaso du, eta sareetan argazkitxoa bidali digu, jarri du, eta hortxe etiketatu gaitu, eta badakigu oso pozik dagoela bere jam diruzorroarekin, beraz, guk oparitu egin nahi dizkizuegu gauzak, ezin ditugu oparitu asko zarete, eta denontzat ez daukagu dena, kasu honetan 5 sarrera bikoitz dira, 10 sarrera guzira, asko dira, baina denentzat ez dago, beraz, zozketa izango da, eta ez lehiaketa. Oso ondo. Denok denetaz dakigu, baina inork ez gauz bat, noiz aziko garen hau altzatzen, denok batera, zer izango da oraingoan, preokupatzen hasi naiz, baio, lasai, gelditzen alzaizu zerbait, zertokatzen da urrengoan, Bombay edo Shanghai, baio, lasai, barra guztia zuretzako nahi. Zorrera zori probatu beharko da, zubian honen zazpitxerdietan, kotxiak gaizkia parkauta daukau, monetak azer mugitu aiz, mundua konpontzen galdu, mingaina loritzerakoan, hobeto erretiratu gabeko. Parte hartzaien izenak hartu ditugu, idatzi ditugu, eta nola ez, hau bigarren kafea denez, kafe pote baten barruan sartu ditugu, hementxe tik-tik-tik-tik-tik-tik-tik, Ili kafearen, Ili
Bai, hili da, bai, hili kafe makinaren poteetan sartu dugu, ze, badakizue, hili dela gehien gustatzen zaigun kafea. Naiz eta niri etzaidan kafea gustatzen. Guatemalatik ekartzen diguten kafeak txokolate usaina du, eta hori asko maite dut. Beraz, sartu dugu pote honetan parte hartzaile bakoitzaren izena, eta 5 papertxo atera behar ditugu. Ni bat atera nahi dut. Noski, eta Julenek beste bat, eta egingo dugu, horrelaxe. Beraz, tori potea. Erakutsi ondo kamarara, Bai. Jendea ez aserretzeko. Ez. Dena garbi-garbingo den. Hementxe. Ez dakit ikusten den, bai. Abildua, zurine, kantxo. Hemen, lanengua. Zurine kantxo, zorionak, 2 sarrera bikoitz, Delirium Tremensen bekeko kontzerturako zuretzat. Ea norekin joaten zaren. Gero, agian argazki bat bidali beharko duzu. Beste papertxoa daukagu. Izena? Mikel Artze. Mikel... Abildua, Mikel, beko gidoia, Artze. Hori da, Instagram bidez parte hartu duzu, beraz, zuen izenak hartu beharrean, zuen Instagrameko izenak hartu ditugu, beraz, abildua Mikel _Artze, zuretzat beste bizarrera. Ui, alderantzizago. Abildua Oier Elo. Zuretzat beste bizarrera. Eta hartu Julen. Bi geratzen zaizkigu orain dizozketatzeko. Abildua Enepi. Enepi! Jo, bestek behintzat euren izenen pistaren bat ematen ziguten. Mikel dela edo... Enepi ez dakigun orden. Eneri, ez dakit. Edo Eneko. Edo Endika. Edo... Ene bada zezaia. Enara. Edorta. Edorta ez? Bueno, bai, izan daiteke. Bai, egia da. Bai, barkatu. Eta azken sarrera bikoitzan orentzat izango da... Ba, izena ere ez dugu jakingo. Abildua azpiko _baxua neer amaika. Eta _baxua berriz ere. Ba, horixe. Hementxe 5 irabazleak lasai sareetan jarriko dugu, mezutxoren bat bidaliko dizuegu, eta zer esan, disfrutatzeko, ez? Bai, baina gogoratu behar da, ez dela bihar emango duten kontzertu bakarra. Beraz, norbait joan ezin bada, aukera gehiago izango dituzte Deliriums ekin gozatzeko. Izate baterako uste dut, azken arrok jaialdian Gasteizen. Ekainaren 17an egongo dia, uztailaren batean Euskal Herria zuzenean jaialdianen, Irisarrin, eta beste bat ere oraingo zitxia dute, uztailaren 30ean Atortxu Roken. Beraz, gaina jaialdiak danak, beraz, plan eharra. Sasoian daude, Bai. Hain gazteak ez izateko, sasoian daude. Ba, horixe, eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi, eta zorionak irabazlei, esan bezala, jakinaraziko dugu sareetan 5 hauen izenak, eta nork daki agian norbaitek ezin du joan, eta esaten digu beste norbaiti eman, eta, bueno, agian aukerak beti hortxe daude. Besteentzat, hori, disfrutatu kontzertuan, kontatu zemuzkoa den. Eta trukean argazkitxoren bat ere eskertuko genuke, ez da? Ez du askorik eskatzen? Hori da. Eta orain aurrera egin behar dugu, Delirium Tremensen abestia bukatzen ari da, eta gainera jendea ez da daukagu, badakizu esertarako dantza egiteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zaharrak begiratzen
gauziok gaude denok gazte. Denok ditugu gure bizitzetan arrastoa utzi diguten pertsonak. Zuk zureak izango dituzu Goiuri, nik neureak eta gure hurrengo gonbidatuak ere ziur badituela bereak. Baina pertsona batzuk jende askorengan uzten dute arrastoa eta hori ez da hain ohikoa izaten. Zerbait berezia eta jende askorengana iritsi dena egin izanagatik uzten dute arrastoa pertsona horiek. Adin zein kolektibo ezberdinetako jendearengan eragina izandakoak, herri oso batengan arrastoa utzi dutenak, funtsean, gaur egun gero eta urriagoa den espezie batekoak izan ohi dira. Beraiena sakrifikatuz, besteen mesedetan, bestelako interesi gabe dena emateko prest daudenak. Eta ia gehienetan, inor gutxik sinesten duen zerbaitengan sinesten dutelako. Estaltzen dena irabazi nahian. Azken dantza maisua dokumentalaren inguruan hitz egin behar dugu segidan. Beasaingo udalak, bertako haurtzaka dantza taldeak eta bira produkzioak ekoiztetxeak elkarlanean ondu duten lana da. Xavier Sarriegi, Pasatxoren figuraren inguruan egindako ekoizpen honek izenburuak dioen moduan, azken dantza maisu bezala jotzen da, iazko urtarrilan gure artetik joan zen Pasatxo. Ekainaren 3an, datorren ostiralean egingo da aurre estreinaldia, eta ekainaren 6an, estreinaldia Beasaingo Usurbe antzokian biak ere. Mikel Alvarez Sarriegi Beasaindarra da dokumentalaren zuzendaria, eta bigarren kafera gonbidatu dugu, dokumentalaren eta Pasatxoren inguruan hitz egiteko. Arratsaldeon eta ongi etorri Mikel. Arratsaldeon biei. Eskarrik asko gonbidatzeagatik eta egia esan kantue nire laguna pentsatu orduen nik eskatu dute. Kasole ikaragarri izugarri maite disko hau, gaina ausartzen naiz esatean eretzako behintzat azken urtetan euskeraz ateran diskoi borobilenetako badala, eta beira konturatu gabe neon, ez hitz aldetik edo, guk kontatu nahi deun historia honekin ze zer ikusi dauken, ez? Bueno, asmatu baldin badugu, ondo hasi gara. Ja, unkilunaz, fuerte azten, bai. Bueno, Mikel, nola dago dokumentalaren zuzendaria datorren asteko aurre estreinaldi eta ekainaren 6ko estrenaldi horren atarian? Ba, urduri, ez dizet, gezurrik esango, ez? Bai, badalako, bueno, ontan gabiltz, ez, eta ikusentzunezko piezetan, pelikulak, telesaiak lana egin dugu olako kontutan, baina egia inoizen itzela egon ardura postoretan edo zuzendari kargu hortan, ez? Eta hasieratik bakoitzan bezalakoa eta nik gauzatan sartzen naiz eta oso inkonsiente sartzen naiz eta, ez, ekaitza pasatu arte hortxetan, eta gero dana pasatzen, ez, ostras, ez, hau zein deun, ez, edo ez dakit, eta kasu honetan bai egia da, hori, sentsazio egitela, tunel baten lanen egotena, pun, eta pixanak bat ikusten, bukaerara iristen naizela, eta hain ben ja, maten duen ja, argitara edo atera zeanen, ostra, baina etorri zaizkit urduritasunak ardura, ez, azkenen, nahi edo gure herriko jura eta zaigan, niretzako bereziki nire osabaren historia kontatzen ari naiz, eta hor badago ardura bat, bai berarekiko, baina baita ere, berak alboan hemen utzi zituenarekiko, ez? Izeba, Joseba, Miren, ez? Oso burun dauzketo haintxe, eta ez bera joakarri bezik, eta nire ama, anaiak, bueno, gogoa dauket, ekainaren 3 hortan ikusteko beraiengan edo zer pizten duen edo pelikula honek uste pantailara begira baino jendeari begira. Sentsazio horrekin pixka, bai. Ondo, esan duzu, oraindik ere geratuko dira ez, aurre estreinaldi horretarako xehetasunak eta lotzeko, baina esan liteke lan nagusia ja lan gehienak eginda daudela. Bai, oantxe, hoixe, aurkezpenetako alkandora atea dugu, armaiotik, eta olaxe, bizka bat itiritero lanetan, ez, alde batetik bestera, eta esan gustora, nahi edo ez, birak gure proiektu pertsonal kutsu daukenen zerbait beti, zirkuituz komertzialetik edo mugitzen dalako, alde batetik gustatzen zaigulako eta estetik ez zegulako baita ere aukerarik, edo gaitasunik izan zerbait handigoa egiteko ez, eta egi da, zailagoa izaten dela pixka komunikabideetan moitza, eta harrera oso ona izaten ari da, eta egi esan, gustora, bai. Esan duzu, eta aipatu duzu baita ere dokumentalaren prentsa dosierrean, zuri egin dizuten enkargurik bereziena, kasi esan dezakegu ez da, esan duzunagatik, protagonista zure osaba ere badelako, nola jasotzen du batek bere sendiko baten dokumental egiteko enkargua?
Jo, akorratzen ez, atxalde bat izan zen, hor, bueno, etxe azpiko taberna baten badaukegu, bigarrengo bulegoa edo izan daitekena, ez? Eta bertan ginen, eta Mikel Sarriegi, Haurtzakako kidea, eta nire lehengusua ere badana, bueno, nire amaren lehengusua, ez? Eta, bueno, esan, Mikel, badituzu 5 minutu, eta eseri izan, eta kontatu zin hori, Haurtzakatik bazutela aurten, karo, pandemia urtea eta, ez? Beste ekitaldi batzuk normal egiten dituztenak ezin izan zituzten egin, eta, bueno, bazutela asmoa pixkat hor dokumentala, eta noski, hortan pentsatzen hasita, ni eta bira etorri zitzaizkela burura, ez? Uste dut naturala zela eta eskertzen diet gainera, ez? Gure gana etorri eta guaukeratu izana, ez? Eta hasieran, incertidumbre edo nora ez sentsazio bat, ez dakizulako azken ez volumen izango duen, eta horren pixkat hasierako lanketa hori, ez? Plangintzak aurre kontuak guzti hori, eta behin hori okita esan genuen, bale, honekin egin dezakegu zerbait arro egon gaitezkena, eta egia esan oso azkar juntzan, aurreko urteko Beasengo festak baino pixka bat lehenago izan zelako, eta karo, garbi genuken aurtengo festetan estrenatu behar bagenu, aurreko urtetako jaietako irudiak behar genitula, ez? Dantzaldi horrenak eta zorio garbi baizik, eta entxeguak, eta pixka bat dantzan maixoaren mundu hori ezagutzeko irudi horiek behar genitunak. Orduan, aurreko urteko maiatzean hartu genitun zuzeneko irudi horiek edo, gelditu ginen pixka bat, reposatu, landu, trataera egin, pentsatu zer kontatu behar gendun, azkenen esperientzi honen niretzako ekarpenik handina edo izan dalako hori banekin dokumental bat prozesu bizi bat dala, ez, baina egia hasieran prestatu gendun trataera gaur egun irakurrita, ziru aski, ezer gutxi dula zer ikusia azken emaitzarekin, ez, azkenen zu pentsatu dezakezulako hau hola kontatuko dugu, ontaz itzengo dugu edo, elkaren elkarrezketatuak dira protagonistak, eta noski, nola ez digu esan zer esan martzen orduan prozesua biziri joan da, eta joan da aldatzen, ez? Eta hori, elkarrezketa horiek izan ziren urtarriletik aurrera, eta edizioan azkenen 2 hilabete jundie, bai. Dokumental hori, enkargo hori jaso zenuen momentuan ez dakit, lehenagotik baute zebilen zure buruan, zuen osabaren figura horren inguruan zerbait egitea, edo kanpotik jasotzen duzunen enkargo bat, ez dakit, nolabait ere, zilegitasun gehiago edo ematen dio, akaso ez norberari lotxa emango di, nire familiko batengatik dokumental bat egitea gauskalo jendea zer esango dio, baina ja enkargoa jasotzen duzunean, badago behar bat edo, badago hori egiteko gogo bat. Bai, bitxia da, egizan ere, ez zitzaialako kurritu ere egin, ez? Niretzako oso etxeko zerbait izan da, gure osabaren aurretik gura itona izan zalako, nire umetan dantza jaialdi horietan ateratakoa naiz, gure leguzu txikiak ateratzen izan, guretzako oso egunerokotasuneko zerbait izan, eta horren ez diozu agian ematen dun garrantzia, ez? Eta egie da, etortzen zaizunen kanpotik norbait, eta ez gainera edozein, ez? Dantza munduan oso murgilduta dagoen jendea, Mikelen kasuan ikertzaile ere bada, oraintxe liburu bat argitaratuko du dantza maisuaren eta kontu guztionen inguruan, eta jende hori etortzen da, eta karo, eta esaten dizu, ez, pasatxo 42 urte gontzala dantza maixu, eta Euskal Herrian geratzen zen azken dantza maixua zala, azken dantza maixua molde zar horretan ulertuta behintzat, ez? Eta horren esan duzu, ostras, bai ez, eta orduan guretzako ere ikasketa prozesua da izan da, nik etxeko kontuak banek izkilako. Baina honekin zertzan, dantza maixua zergatik zan berezia, zergatik zan hain berezia azken hori, eta, badaude badatu txiki batzuk, ez? Duela 200 urteko dantza tratatuetan, dantza maixuen erakusteko moduak, eta pasatxok lizeoko atarian duela 4 urte erabiltzen zituenak berdinak dira. Eta hori sinestezina da. Ez, 200 urtetan, hau pasatu dan zerbait, molde horretan geratzea, ez? Eta ben, jendeak galtzita, eta zergatik, zer du berezia edo, ez? Bueno, dantzataldetan edo ibili dena jakingo dute, ez? Normalean, ispilu bat egoten da aurrean, edo, eta irakasle bat edo bi, eta atzean, aur edo dantzari guztiak, eta ikasten dezu, ez? Dantza maixuak beste modu batera lan egiten du, dantza maixua bera geldi dago, eta ikasleak ilaran daude, eta banan egiten dute dantza bere aurrean, eta orduan, dantza maixua berari begira dago, eta esaten dio zer egin duen ondo, zer egin duen gaizki, berriz buelta tokatzen zaionean gauza horietan hobetzeko, ez? Eta banan joaten die. Bueno, dokumentalean Oierrara Olazak esaten du, ez? Gaur egungo mentalidade produktibista batetik hori gaur egun ezinezkoa da, ez? Baina baditu, zantzu batzuk guk ezagutzen ez genitunak, antropologikoki edo koreologikoki edo, bere garrantzia dutenak eta gauza hauek balioan jartzen laguntzen dutenak, eta guk ere balioan jarri ditzagun balio izan dutenak, ez?
Trailerra ikusiko dugu? Bai, hori esetera ninduan, berehala jarraituko dugula aletzen, baina lehen da bizi, jak eskura jarri diguzuen, ba... Aukera badugu, beraz, aprobetxatu egingo dugu. Bota hortara etorri, Ba, perfecto. Ba, hementxe streaming bidez jarraitzen duzuenok, oraintxe ikusiko duzue, eta bestela, ba, gero sartu, Facebook eta YouTubera, eta ikusiko duzue. Barrakak izango die, baina sokadantza eta San Martingo zea, nik uste behar zeinen, bai, plaza jende piloa biltzen da. Tradizioak noizbait sortzen die, eta motzagok edo luzagok izango di. Kasu honetan tradizio oso luzea da. Lehenengo datuan ikuste duzkagula 19. menden bukaerakok. Cuando yo llevaría 3 años así, con 9 o 10 años, ya era capitán. Jutentzea pixkanaka sokan aurrea iten. Filan, gerozta altugok, eta orduan aurrea, eta gero atzesku, eta aurresku, eta orduan ja, aurresku izan da gero, jazta aurreatzea. Da salto iten gendun, ez? Eta nik usten dut, horre bai izan momentu indeu, indeu eta guen festa, ez? Aurreskue eta ezpata dantza eta hori dana azkenen lengusukin ikusten nun. Osa, lengusu danak pasatzeate hortikan, eta, bueno, urtero zan egun espezial bat. Aurretikan beti muti egite zuten, eta ja esan ziguten neska kalgendula, eta punta behin ginen. Gordetzen dira ezaugarri batzuk, behasengo dantza tradizio horietan, esango genuke iruditzen zaizkigunak nahiko zarrak edo aintzinakoak izan daitezkenak, hain zuzen ere, transmisio eredua, molde zarreko dantza maixu batek nola eutxi dion dinamika horri dantza taldetako dinamikatik aparte. Ze ona, Ederra. Mikel, trailer horretan ja elementu batzuk agertzen dira joango gara komentatzen, baina lehenik aipatu nahi nuke lan honek izenburutik hasita eta izenburuarekin iradokitzen duenarekin sekulako gordailu lana izango dela, sekulako altxorra izango da, ze, esaten duzu, dantza erakusteko modu bat amaitu da, eta hau jasotak eratuko da. Bai, baina kontua hor dago eta amaitu ote dan. Kontua da hori, azken dantza maixua dalako, dantza maixua molde zar horretan, ez? Baina nik prozesu honetan dokumentala egitenen prozesuan eta onartuko, aurre iritzi asko nitula tradizioaren inguruan, ez bat ere tradizionalista, ez? Hainbat herritan dauden gatazkak eta ez ditu lertzen, ez? Aldatu ez, moldatu, ez? Gauzak, eta 1. mendean gaude, ez? Eta pixkat, nitula aurre iritziek, baina konturatu naiz, hori askotan inguruan dagon zarata eta benetan tradizioak bizi ez ditun jendetik sortzen dien arazoak diela. Eta kasu honetan, egia da baita ikerlariak dira, asko pentsatu jendea da honen inguruan, eta konturatzen zea beraiek ikuspegi askoz zabalagoa dutela, eta premisa batekin lan egiten dutenela, eta da, tradizioa ez bada moldatzen, desagertu egingo dela. Tradizioa moldagarria izan behar duela. Eta kasu honetan, dantza maixua ere joku hortan sartzen da, hau da, azken dantza maixua molde zarra desagertuko da, dantza maixua desagertuko da, bueno, agian moldagarria da, ez? Hor, ez nuke gehiagik kontatuko hori delako dokumentalak mantentzen duen, esan zuen, misterioa, edo intriga, ez? Tradizioa aipatzen da, hainbat, zure oso gertuko jendea elkarrizketatu duzu, tradizioa Euskal Herrian badakigu herri askotan liskar iturri izan dela. Uneren batean buruari bi aldiz pentsarazi behar izan diozu gai nola lantzerakoan bi bueltaman behar izan dizkiozu? Onartuko hori, aurreiritzi aldetik ez nekila benetan gero barruan zer topatuko nun. Baina egia da, barruera sartu naizela eta ikusi ditela beraiek gauzak goia askoz garbigo dituztela neurri baten. Hau da, hori da beste hainbat kontukin bezala, ez? Guk ni adiz danataz hitzeia gustatzen, ez? Danataz iritzi hauke baino onartzen, baino jakin barroko zu nondik izan hitzeiten, ez? Eta zeintzuk dien zure jakintzak eta askotan daude gaiak zu gutxi pentsatu dituzunak eta iritzi badaukezu. Baino eta pentsatzen zu, eske hau izango bazuen edo ez dakiz zer. Baina gero jutentzen ari benetan egunero gai hori lantzen ari danakin, pentsatzen ari danakin, ariketa aktiboak egiten ari danakin, zure okurritu zaizkitzun guztik, beraiek okurritu zaizkie. Eta benetan, beraiek hortik pasatu die, ez? Eta hori izan da niretzako irakasketan di bat, ez? Eta egia da baita ere, aipatu dituzun gatazka guzti eta zeharka hitz egiten da uneren batean dokumentalean, eta hitz egiten da, hain justu behasainen,
ez dalako resistentziarek egon. 2019an hasi ziren emakumezkoak ateratzen sokadantzan txikitatik ateratzen die, ezpatantzan hasten die 9 urtekin edo, eta lehen urtean lehen da biziko aldiz ja, hasi ziren neska horiek 9 urtera iritsi die, eta atera die baita ezpatantzan. Eta egidan nik behintzat kanpotik herritar bezala bizita, eta familia eta tarten dukita, resistentziarik ez dela egon, ez? Eta hori, postekoa da. Egia da baita hori pasatzen dela guain, eta esatezu, ostras, 2022. Ez? Eta orain arte, ez inorri etzaio bururatu edo, ez? Eta hortaz ere, akordatzen izo, oierrekin hitz egiten, eta esaten zin, emakumei ukatu zaizkien plaza horiek umeak zituztenen protagonista, oarkabegoan pasatu diela, ez? Helduak zianean hor bai egonda, ez? Alerta bat edo norbaitek esan du, ez? Haizu, hemen eskubideak ez, guztiok daukagu eskubidea hemen ateratzeko, baina umetan bai pasatu diela oarkabeago, eta horrek alde batetik ziur aski ekarri du baita resistentziarik ez egotea, baina egia da, ez? Agian berandu ere izan zitekela, ez? Aipatzen da dokumentalean eta kontatzen da, nola, duela 200 urteko dantza erakusteko modua, orain gutxira arte implantatu dela, eta bat galdetuko du akaso, eta hori gaur egungo erakusteko modu edo ereduekin nola ezkontzen da? Nola lortu dute hori naturaltasun horrekin ezkonduta egotea? Mantentzea esan nahi duzu, ez? Hori mantentzea, ez? Hor, dokumentalen zati batean, hori ez, alde hori ere landu dugu, eta kontua, garai batean, berpizkundetik, nik orain ikasi dut guztia. Orain nik izela hemen aditua, baina nik azkeneko hilabetetan ikasi ditut gauza guzti hauek. Berpizkundean gehien bat, erregain gortetan, eta ez, dantza egiteak bazun alako prestigio bat edo ematen zuen, eta orduan dantza maixoa bihurtu zen figura garrantzitsu batean. Hau da, lanpostu garrantzitsuak ziren, diru asko kobratzen zuten, eta orduan, garai hartan, Euskal Herrian badaude, dagoeneko hor Perez de Lartzarragaren olerki batzuk edo aurkitu zituzten orain dela ez asko, eta bertan agertzen dira, ez orduan. Hori Euskal Herrian egonda, eta Euskal Herrian egontzan, pertsona oso klabe bat, Juan Ignacio Iztueta, Zaldibiarra, berak orduan tratatu bat, edo liburu bat idatzi zuen dantzaren inguruan, eta berak erakutsi zituen hainbat, berak formatu zituen hainbat dantza maixo. Dantza maixo horiek Euskal Herrian zehar banatu ziren, eta herrietan beraien lana egiten juten ziren. Kontua da, dantza maixoaren figura, dantza bera garrantzia galtzen joan zan neurrean, prekarizatzen juntzala, ez orduan. Dantza maixoak desagertzen joatzen, beraien lanpostua utzi, beraien trastek utzi, eta beste fabrikara joango ziren, ziur aski, ez, lanera, eta hor dantzataldeek bete dute leku hori, dantza maixoa desagertu, baina eskerrak dantzataldeak egon diren, bintzat utxune hori bete dutelako, ez? Eta egon dira kasu zehatz batzuk, nun mantendu dan dantza maixoaren hori molde zahar edo figura zahar hori, ez? Eta behasain izan da horietako kasu bat, eta azkena, beti ere, igertzea izan dute, guk dakigula. Hori da. Hori da. Posible dalako herriri txikiren batean edo agian egotea, baina beraiek mugitzen diren dantza talden artean eta duten sarearekin eta beraiek bai hartzen dute azkenekotzat. Pasatxoren figura honen inguruan, dokumental honetan, 15 lagunen testigantzak bildu dituzue, eta hor, denetik ikusi dezakegu, familiako jendea, dantza talde inguruko jendea, kazetariak ere ikusi ditugu, zergatik 15 horiek, eta nola joan da hautaketa hori? Bada gauza bat kuriosoa, eta da, aurrekoan Mikel eta Itaskunekin hitz egiten, eta esaten ez kontu entzaten, baina danak dantzariak dira. Inorren azpiko, ez, beti dago izena eta azaltzen nor den, ez? Inorri ez dio dantzaria jartzen, baina danak dira edo izan dira dantzariak, ez? Eta uste hori politi dela, hori ere batzalako nik kanpotik zijon, dantza mundura kanpotik juntzan norbait nintzen ez, baina inun dantzaren transversalitate hori edo argitara eman baita, ezta? Barkatu. Pixka bat, erakutsi, jendeak bere bizia duela, ez? Irakasle batena joan gara, bere gelan, bere aurrekin egoten dan gelan elkarrezketatu dugu, baina dantzazari da. Mediku bat elkarrezketatzera ospitalera joan gara, baina dantzazari da, ez? Hau da, dantzak beraien bizitza hartzen du, naiz eta beraien egunerokotasunean irakasleak, dendariak edo irrati esatariak izan. Eta aukerak eta nola, bai izan ez da erreza izan, hasieran 30 bat inguruko zerrenda bat gendun, baina garbizion etzala biable, ez? Bira produziak egoen dela 3-4 urte, Behobiaren 100. urteurren inguruko dokumentala ekoiztuzun, eta izan guretzako ikasketa prozesu
haundi bat izan zen, oso harro gaude, emaitzaz gainera, eta hor bai finkatu genitun eredu batzuk, ez? Eta gutxi horara denbora ikusita berdina izango zela hartuko zuna, osea, 14, 15, hor dago zenbaki ona edo, ez? Eta gero, hor orekatu egin behar, garbi dago alde batetik familia behar gendula, pixka bat familia eta lagunak behar genitula pasatxo hitz egiteko, dantzako jendea behar genula bere dantza ibilbidea kontatzeko, eta gero baita ere behar genitula kanpoko begiradak, ez? Azkenen, balen esan deuna, ez? Guk herri nahi baka gauza egiten eta gu bakarrik gauza ditzeiten, azkenen hori, ez? Beti kanpoko begirada beti da ona, eta Euskal Herrian badituguna dituekin gainera, eta gainera, urtsakarekin harremana zuten jendea izan da, bai ala bai agertu beharreko jendea zen, eta gainera uste asko laguntzen dutela, uste dutelako nahiko garbi geratzen dela mezu bat pelikula bukaeran, eta asko laguntzen dutela mezu hori borobiltzen. Eta irudiek kokalekuek ere pentsatzen dute bere pisua izango dutela dokumentale honetan, dantzako irudiak, besaingo jaietako dantza bien lehen aipatu duzun aurreko urteetan jasotako irudi horiek ere eta erabili dituzue, ez dakit hautaketa hori irudi kokalekuak pentsatzen dut esanai batekin eginago dela hori ere. Bai, lehendabizi irudia hitz egiten hasi ezkero, Leire Gaina aipatu behar naiz, bere izan dalako argazki zuzendaria, eta naiz eta hori ez, narratiba eta pixka bai hori dan nere esku, irudian ikusiko dezuen guztie, berak prestatu, atondu eta pentsatutako eraikitako zerbait da, ez? Berriz aipatuko dut, asko errepikatzen naiz, kanpotik nola nijon dantzara, eta egida azkenek urtetan dantza dokumental asko egin dela Euskal Herrian, eta dokumental oso onak horrek ere hasieran bildur pixkat ematen zigun, bai egida asko egin die eta oso estetikoak izan diez. Dantza erakutsi dute asko, eta gaina hori realizazio batekin, eta hor erabaki gendun, hortik atera nahi gendula pixka bat, ez? Hau da, dantza gehiegi ikusiko ez zan dantza dokumental bat egingo gendula, nahi aipatu duen dantzaren transversalidade horrekatik, ez? Pixka dantza airean dago, ez? Eta orduan bai irudiak erabili ditugu ekitaldi horietakoak beharrezkoak zirelako, kanpoko norbaitek ulertu behar duelako zer dan behasainen egiten dan hori, ez? Baina egia da gero ez dagoela dantza irudi gehiegi eta ez da dantza soinu gehiegi ere. Eta hori izan da erabaki nahita hartutako erabaki bat izan da. Eta gero lekuak baipatzen dizuena, jungea elkarrizketatuak zeuden lekuetara. Hau da, ez du plato bat atondu ez dugu esan, beto etortzen zaitu hona etortzen batzea, ez. Ba, izan geha Orion, izan geha Ibarren, izan geha Endaian, izan geha Beasainen, bereziki, eta beste Bergaran izan geha asko, eta nik uste Bergarak azkenean indar berezi bat hartu dula dokumentalean ere. Bueno, beste hainbat gai ere lantzen dielako dokumental honetan, pixkat berai izlariek lehen esan dizuet eraman gaituztela lekuetara, eta kasu honetan, genero zaritu gara, kirola zaritu gara, dantza eta kirolaren arteko harremanaz maskulinitateak ulertzeko modu ez. Gauza askotaz aritu gara, eta hor garrantzi izan du nire lehengusu Josebak, azken esan du galako, dantza maixua maituko da, bueno, a ber, ez? Jende guztia Josebari begira zegoen, eta orduan bere semeari begira, ez? Eta orduan hortik heldu diogu, eta Joseba futbolaria da. Bergaran jolasten du, aurreko astean gainera jokatu zuten Agorrosin zelaian azken partida itxi egingo dutelako, zelai hortan elkarrezketatu genituen eta 3 gol sartu zituen, esan nion, ratxantza du, 3 gol, orain ostiaren estrenoa, plaza mordoxka bat, eukiko ditu bain. Da teaserrean ikusten duguna, ez da? Hori da. Teaser horrek arreta ditu digu. Berriro ikusiko dugu, ze ikusteko modukoa da. Kontatu ingo dizuegu, ze agian norbait gidatzen doa, eta ez dugu nahi mobila hartzerik bideoa ikusteko, Zuek jarraitu errepidira begira. Hemen ikusten duguna da, pertsona bat futboleko zapatak jazten, eta dantzarako zapatak jazten, eta orduan pixkanaka ikusten goaz, oinak, belaunak, eta batean zer. Batean zer gertatzen da? Pertsona bera dela. Hori da. Eta hor gainera ez ikusten da, ez, futboleko aldagela batean bezala hor eserita, eta eskuekin egiten duen keinu horiek, konzentratzen ariko balitze bezala, eta gero ja orain ikusten ari gara, nola ja zutik jarrita ikusten dugun, eta niriz berela atentzio ditut, eta oso joko polita. Bai, eta egia da hor, momentu batean dantza, ez, hankekin lehenengo alpargatako lehen pauso hori egiten du, eta gero nola hankak berotzen, dantza jartzen futboleko zapatia ditula,
Eta dantza horretan urrengo pauso oso antzekoa da horrena, ez? Eta hor, kirola, futbola, ikusi dugulako dantza munduan kezka bat. Kezka bat dagoela eta bereziki, mutiak desagertzen diela 14 urtekin, ez? Eta hor oso garbi zuten, ez? Uste obsesio punturaino barkatuko didate, baina bai, futbola dutela hor, ez? Eta futbolak kentzen digu jendea, ez? Eta orain, dago bigarren kezka da, dutela, eta orain gainera, emakumeak futbolera. Ez, dantza emakumerik gabera geratu. Hor badago alako kezka bat, ez? Garbi dagona da, hori ezin dela pasa inolaz ere neskak plazan bere lekua ez eukitzetik garbi dago, baina bai, esan dizutena, beraiek hor denbora gehiago pasa dute pentsatzen eta gauza batzuk ja beraiek erabakita dituzten, naiz eta gian gizartean kezkak edo egon, ez? Eta kasu hortan, bai, berai badutela ardura hori, nola erakarri mutilak berriz ere dantzara, ez? Eta justu Joseba da hurrengoa eta gainera futbolaria da, ez? Eta orduan ikusi gendun dokumentala, ez? Eta horren esan gendun, hor dago kontatu nahi deun historia hori, ez? Aita zendu eta gero, dantzarekin harremana erabat galdutazun mutilu batek nola sentitzen duen hori, ez? Egia da, azkenen gai ezberdinak ziela eta momentu batean gaiak kentzen joan behar izan gehala azkenen ustetelako danak gerlitu diela lotuta, baina askotan bai gendula sentsazioa zerbait handigoa behar gendula dana kontatzeko eta ez eta etzan hori, ez neurria hau zan, eta bueno, saiatu espero dut lotuta egotea dana, ez. Mikel, amaitzen joan behar dugu pixkanaka, nahi baino denbora gutxego dugulako, baina pare bat galdera bai amaitu horretik. Ez du aurreratuko dokumentalaren eduki guztia, ez da gutxiagorik ere, baina trailerreko musikak ere niri arreta ditu dit. Akordoiarekin oso modu soilean euskal dantzen melodia hoiek. Hori da, lehen aipatu dizuetenagatik, ez gendu nahi dantza gehiagik ikusiko zen dokumental bat izatea eta plazako soinua ere ez, txistuak kriston indarra daukat, eta izugarrizko instrumentu zoragarria da, baina egia jendea hitz egiten ari dela atzean egoteko enbazu ere egin dezakela, ez? Instrumentu bakoitzak bere ere moa du, eta baino garbi genuken doinu horiek egon bartzutela pelikulan, ez? Eta bueno, hor oso garbi zen soluzioa, Aitor Furundarena dugu herrian, ez? Horrek gauza, arazo asko konpontzen ditu, eta... Saltxak ere tezki gustatzen. Horregatik baten ez, bai, gaina ez da, eske denbora asko, ez, da, makina, itzen genuetik bialdu zizkina, zango, baina, ez? Ikaragarri gaina musikarek asko miristen ditut, musika izugarri maite detelako, baina inutil total banda izelako, orduan, nire miresmena eta harridura guztia, ez? Eta hori da nik berai planteatu nirena pixkat, ez? Nahi nula plazako behasengo ohitura hauetako doinu horiek beste eremu batera eraman, ez? Beste soinu diseinu bat ere baduelako dokumentalak, 21. mendeko klasikoarekin edo jokatzen du, eta pixkat horrea gerturatuko zen orkestazio batekin edo, ez? Eta bueno, egizan, hori zuk esan, ez una oso soia, baina, sartzen da, ez? Barruraino sartzen da, bai. Bai. Bueno, hortxe azken dantza maixuaren ingurukoak, eta amaitu horretik Mikel Alvarez Sarrigiri ere galdetu behar digu, badakigulako, saltxa honez gain, beste batzutan ere badabilela, eta Mikel, horre abendu aldera jakin genuen, Agustin Zubikarai beka irabazi zenuela, eta badarabiltzula eskuartean Euskalia izeneko proiektu bat? Bai, egia esan pandemia eta gero pentsatu gendun dano lan gabe gehatu behar ginen, proiektuak aterako zin, eta 2022 benetan bizirauten badiot, urte zoragarria izango da. Bai, egia esan, aspalditik lantzen hasitan egon proiektu bat zan, hala ere, hori, ez, horrelako bekari bat gabe, lanea jun behar dugu, ez oso zaila da, horrelako proiektu bati behar duen arreta ematea, eta bueno, saiatu nintzen, eta emantziaten, eta esan oso gustora, egia da guain azken hilabetan dokumentalean zentratuta egon naizela, baina aurretik aipatu ezela oso garatuta dago, eta bueno, azkeneko trazoak falta zaizkit, eta egia esan gogokin hori ere bukatzeko oso prozesu gozagarria izaten nahi dalako, bai. Begira hortxe utziko dugu, gehiago aurreratu gabe, eta horrela, bigarren kafearen laugarren denboraldian, laugarren denboraldi horretan, Mikel Alvarez Sarrigiri ere, gonbite luzatuko diogu, Euskaliaren ingurukoak kontatzera etortzeko. Gustora eskontorriko naiz jabadakin duntzareten, así que ya, bai. Bidea ikasita baldin baduzu, perfecto. Mikel Alvarez Sarrigi, azken dantza maixuak bideo ona izan dezala, erditze ona izan dezala datorren astean asteko behasainen aurre estrenaldian, hilaren 3 eta 6 estrenaldian, Usurbe Antzokian, eta esan dagoa, sorte hon eta izango dugu elkarren berri. Mila esker eta ea ala dan, sorte hon zuentzakore. Dano beharko deuta.
Eskerrik asko. Eta guk aurrera egin behar dugu, ze dagoeneko telefonoaren bestadean Kontxita eta Marimi zai daude, eta sarretu egingo dira, hor itxaroten uzten baditugu, beraz aurrera egingo dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Irratia. Bueno, Iso eta Dado Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu erdia Leire Iseo. Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta bestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ez dakite gehiago kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaitzen direnak, eta bai gauean loretzen dira, eta abesti hau baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa, nire kantua. Baina, modu orokorrean eta diska honekin gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estiloaz baino gehiago, bai baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat dab jazz bezala da, esan nahi dut da, abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko prozesu bat, ez? Gure kasuan, Dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baina diska honetan nik uste dute nahiko presentea izan dugula, aurreko beste bi diskekin konparatzen baldin badugu. In the end, with the cash you spend, you can't buy love, you can't buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero bi saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, horiek dira, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai, abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, abesti batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute, orduan, gero teksturak bilatu behar dira, ez, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikotan, diska honetan, lupak dira, baino gero, hori Dodok espeziak eta brilli-brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu honetan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori Dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noski hango garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00-etara. Iseok Iker Gurrutxarekin loratzeari buruz hitz egin du. Diskoaren azalak hori jorratzen duelako, loratzea. Eta orduan guk erabaki dugu, gure lorategiko lore ederrenei telefonoz horrela deitxo bat egitea, eta ea ostiral honetan
zer kontatzen diguten horregatik, Kontxita Beitia eta Marimi Ugalderekin hitz egingo dugu, eta uste dut dagoeneko telefonoaren beste aldean ditugula. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaurkoan... Bi loretxo jena hori oso polita da, Bai. Gaurkoan... Beti ibiltzen gara, ez? Zeren inguruan arituko gara ostiral honetan, zein da asteko gaia, eta begira batzuetan ezin da gai bakarra aukeratu, eta gai bat baino gehiago lantzea erabakitzen dugu. Gaur ikusiko dugu, zenbat gauza aipatzen ditugun, ze astea, bi aste eduki ditugunak azkenaldian Euskal Herrian, baino gai zehatz batekin astea erabaki dugu. Bi arnaz dokumentalaren estrainaldiarekin. Iratxe Sorzabalen torture inguruko dokumental bada, baino agian esan genezake hori baino gehiago Iratxeren amaren buruzko dokumental bat dela. Eta horren inguruan, Kontxita eta Marimik, uste dut zerbait badutela esateko? Nire kasuan, ni izan estrenoan, eta biak ezagutzen ditut, ama eta alaba, eta iruditu zitzaidan ikaragarri pelikula ona. Benetan, ikuste dut torturari buruz behar bada, nezakit, ez nahi zaila osartzen ezate onena izan danik, baina hortze biliko da, Benetan, nik uste eta askatasunez egindako pelikula bat izan dela, eta amak esaten dituen gauzak ikaragarriak dira, berak Iratxek esaten ditunak ere bai, baino nik uste hemen amaren papera ikaragarria da. Eta nola bait ere, nik uste amaren paper hori beste ama askoengan zabaldu dezakegula, Eta iztetxerakoan zinematik entzunun agoz bat esaten zula. Zenbat konturatuko zeaten, zenbat sufridu degun amak. Bai, zailan, Iratxeren testigantza ezagutzen dugu, entzuteko aukera izan dugu behin baino gehiagotan, baina amaren testigantza askoz ez ezagunagoa da, eta Iratxerena diot, baino Kontxitak aipatzen duen bezala, beste edozein tortura jasan dituen, beste edozein pertsonen familian ere, horrek sekulako sufrimendua dakar, eta agian alderdi horiek ez ditugu ezagutzen. Nik uste dut torturana izan dela azkenengo 40 urte hauetan, lehenagokoak zer esan, osea, frankismo garaia, ia jartzen dugu, denetan txarrenatik txarrena, Hori zalantzarik gabe. Baina 40 urte hauetan sufrimendu handia izan da torturaren bidez. Eta, bueno, nik ezakitia, nik esango nuke batzuk, askok, tortura, hori ere torturatu dute, eta besteik ez. Eta zenbat alitza ezote degune entzun, hortarako torturari buruz hitz egiteko gida badagola. Hori askotan entzun dugu. Eta hori ez da inolaz ere egia. Tortura izan da, eta ikaragarrizkoa gainera. Eta izaten ari da, oraindik ere. Ez dut esango lehen bezin gogorra, behar bada, ez dakigu. Baina Iratxen eta bere amaren elkarrizketatxo bat izango baliz bezala, beraien artean izan ez duten elkarrizketa hori zineman ematen da. Eta ez dakizute barruan sortza gelitu ginen denok, Nina eta batez ere ze balentria izan du nama horri buruz hitz egiteko, pantalla baten aurrean, Hendaiako hondartzan, itxasoa arraziaretik ere, itxaso ere ikaragarri polita agertzen da, ikaragarrizko mugimenduan, eta, bueno, nik esango nuke pelikula on bat izan dela.
Irunen estrenatu zen, baina edozein lekuta estatu ezkero, edozein lekutan emango dute. Eta ia zibila ematen, bihar eta ia zenbait herrietan eta emateko dira. Cuando a mi hija la detuvieron, yo estaba convencida que la iban a torturar. Porque ya estaba anunciado. Ama da Marinieves Biazena. Una madre se cree que puede siempre salvar a sus hijos, que siempre los puede evitarle los grandes males. Y yo no pude evitar que a mi hija la detuvieran y yo no pude evitar que a mi hija la torturara. Ni erabat harrituta gelditu naiz nola eraman duten pelikula hau. Y quedó en el suelo, potente inmovilizada, argitan jarri dituzte. Bi itolarri, sufrimendu bakoitza, amaren agotik eta alaben agotik. Eta alaben azalean, estando detenida, tuvo que ser hospitalizada. Nik ezaki gogoratzen zeraten, iratxek izan zunean, torturatua izan zenen, nola jarri zuten argazki bat bere bizkarre osoa agertzen zan, eta dena azala altxatuta bezala. Bai, gorri. Zakit argazki hori gogoan dezuten. Lo pasé muy mal, no pensé que me querían matar. Pero en este caso la respuesta oso gustuan egon entzuten zergatik dena daukat oraindik ez dut ikusi pelikula hori. Baina lagun batzuk ikusi dutenak esan diate dela zoragarria daudela oso ondo egina, eta merezi dula pena ikustea. Hor konturatzen gehala, torturak indarra edo osea, zera izki pasaduen torturaren bidez, eta gu askotan paso pasamarrak izaten gehala, torturatu dut eta hortxe gelditzen dela, eta hortan herri konturatzen gehala, ze sufrimendua, bai amata bai alaba, eta zuk esaten den dutela, oie, ama alaba oie bakarrik ez, zenbat eta zenbat egongo dira hola, pasadituztenak baino ikaragarriak, Yo no podía hablar. Respiraba, bai, hemen ingurune baliteu. Pero no podía hablar. Horregatik. Eta nik uste dut oso ikusi beharrekoa, nik izango nuke ikusi beharrekoa dela. Eta seguraria oso herrietan eta uste dut jasilira da esate izan bezala eskatzen. Eta gero, nik ezakit zugo Juri, eta Maior dago... Gaur ez dago Mai, gaur Oiana eta Julen dauzkat hemen alboan. Oiana Maritorena. Bai, kaixo. Beira, nik ezakit gogoratzen zaten, izan zanean, bere tortura ikaragarri hori, esan zuten gero, ofizialki, ez la torturaren eragina, bizkarra horrela eukizea. Eukela erizipela. Zuek segurazko, Oiana eta Goiurik ez dezute izen hori entzuten. Ez, egia da ez. Ba, hori izan, aspaldiko gaixotasun baizu bai Marimi eta. Bai. Gu entzuten genuen. Eta gainera, zena horrela bukatzen zuten, Behin ez dute esan bai, da horregatik da, tortura ez, beti aitzekiak eta horrena... Erizipela zala eta horrekin bukatu zen. Eta ostia eta dena batezu da argazkian ikustea. Bai. Eta hor gelditu zen, hori izan zen eta kitxo, Eta kitxo. Bai. Eta gero, era bat, arrituta gelditu nintzen, zuzendaria eta atera zanean aurkezpena egitea, izan zen infosaziko estatari bat, baina oso, bai, Ion Mikel Fernández, Ionmi deitzen geniona, bai, hori izan dau, urte askotan. Bera que es un orquesto, bera da
zuzendaria eta gidolaria. Bai, baina ulertu dizutea zuzendu zulan. Zuzendu baino gehiago horreman bere karrera edo. Hori, aurkezpena egizuen, bai. Baina beira, bera ikusita gaine esan, baina bueno, ze gertukoa gertatzen nahi zaidan dena. Kontutan euki berregu, iratxe ni bizi nahizen etxean bizizala. Eta atera zan gure etxea, Guardia Zibilez josita. Eta benetan, nik sekulako impresio hartu nuen. Hori da, ze sentitzen duzu etxe hori ikusten duzunean, Kontxita? Zer sentitzen dean? Bai. Bakizu gertatzen dan. Gauzak aldatu egiten dira, beste batzuk etortzen geranean bizitzea. Eta, orduan gauzak aldatuta daude, obra batzuk egin genitun. Baina sarrera eta dena berdina, Guardia Zibilez beteta, ikusi genuen bere momentuan, eta zer esango dizut. Oso oso ungituta, eta amorratuta. Era berean, oida. Nik jakin nuen, arrapatu zutela, eraman egin zutela, nik irratiz entzun nuen, baino, bueno, zer da hau? Eta, gelditu nintzen, bere momentuen, erabatxun dituta, baina aurreko igandean, berriz ikusita, zen mina, manzidan, zen mina. Eta pentsatu behar dugu, oraindik, zean dagoela, espeitzan dagoela urte askotarako, Bai. 24 edo, zebat eman dizke? Hori da, 24 urte. Bai, baina, badara maza, ez da gizela. Hogeita batean ez, 2000 batean, atxerotu zuten lehenengo aldian. Lehenengo aldian, bai. Eta gero beste gauza on ikaragarri badauke pelikula honek. Sinizgarritasuna. Begira, hormen badaude, esplikatzen dena. Sinizgarritasuna. Sinizgarria. Bai. Bi personaira ari dira esplikatzen eta kontatzen zer gertatu duan torturakin, bai Euskal Herrian, bai Frantzian, bai Espainian. Eta bat, guazan, guretzako egunerokotasunean ikusten deguna edo entzuten dioguna bat Pako Etxeberria. Bai. Eta Pako Etxeberriari, nik uste dut Pako Etxeberriak errespeto handia ematen dula, errespeto handia zabaldu dula eta sinizgarritasun handia ematen dula bera kontatzen duna. Baina Frantzia aldetik, batzagon, hitz egiten duena da Serge Portelli. Eta horrek ere dauke Frantzian ikaragarrizko prestigioa. Hori Versailleseko epaitegian, edo egon zan inguru hortan epailea izan zan, eta gero ezan epailea izan orain magistratua da, eta abogatu lanak eta egiten ditu, eta asko ikusi du, begiratu du, aztertu du, batez ere azterketa sakonak egin ditu torturari buruz. Ez bakarri Frantzian, baizik eta munduan zehar, ez? Eta bi elementu horiek ateratzen dira hor, eta gainera denbora luze xamarrez hitz egiten dute. Eta hor dun, beraiei entzun da, siniste egiten duzu. Guri esaten zizkigutena beti hau ezurra da, eta bestea egia, eta erizipela da, eta horrelako txorakeriak, bi tipo hauek hitz egiten, mekatziz, benetan, esaten duzu, baino zuek benetan dakizute zer egin duten, beraiek begiratzea eta juntzeate, beraiek bakizute zer sufritu duten hauek eta beste askok, eta horri buruz hitz egitea ere oso importantea da. Eta bueno, nik uste dut oso pelikula ikusgarria dela. Niretzako emango nioke ez 10 bat, baizik eta
15 bat gutxienez, Ba, neri ere esan diate ez usteko ikusi gabe, arrazoia dut. Bueno, Marime, baina zuk esan duzu, oraindik ez dut ikusi. Beraz, ziur... Horixe da, asmoa badago eta ikusiko duzula, eta guk ere ikusiko dugula, nik ere ez baitut ikusi oraindik. Nik ere ez dut ikusi. A ber, harriko dute herri askotan esaten duzu, Bueno, herriak eskatu behar dute, herri bakoitzak. Herriak, claro, bai, zatika, noi ere, badakigu, gertatzean denakin dut, bada. Irurak eskatzen badezute, Irurak ez baino, hemen ingurun eskatzen badute. Tolosan emango dute. Tolosan da Bilabonan eta hemen ingurun badaude lekuak. Lekuak emateko mun, oain ikusiko dugu nola edo zenek, osea, zertzen duten zerritan, a ber. Bai, baina, bueno, esaten dizuet, ezin dezute utzi, eta ber, ikusiko dezute... Kilometro batzuk gehiagoekin, jungo, nahi. Eta gero iratxe, ere bere azkenean lertu egiten da, eta hori orain dela denbora gutxi gertatutakoa da, que maskarillak ateratzen da, beraz, garaiontakoa da. Bai, ikuste de Madrira berriz ere peiketa bat edo izatea etorri izanen oindala denbora denbora asko, urte bete baino gutxiago, eta bueno, maskarillak iragertzen da, eta hori ja momentu baten esaten du bani, abogatuak esaten dio, zuri 3 galdera egin dizkizute, zer esae, eta zein aukeratu zen duen. Zein aukeratuko dea, bai, dena egin nuela nik, dena, eta gainera ez ni bakarrik, eta nire lagunak, eta nire zeak esaten du. Osa, ia dena lertu egiten danean, eta negar baten dago. Eta... Horrekin denak erortzatzen dira, gelditzen dira ja, beteta, ezin erantzun, eta gaina esaten duten guztia, bueno, eta esplikatzen du zehazmea, zila kotxean sartu ezkero, lehenengo oitan dala, 21 urte gertatutakoa, nola poltsa jarri lehenengo gozakotxean sartu, gero bigarren poltsa bat lehenengoaren gainetik, bueno, etengabeko kontakizuna. Eta ala izan da, ala gertatu da. Hombre, ala izan dala. Entzun ditegu, naiz eta besteak gorde eta dena gezurra dala esan, horiek entzun diteu leheno ere, ez torturak izan dituzten. Hoize entzun degula. Hoi badakigu. Eta horrein batek egitea esatea horako argi. Deida. Marimi, batzuk bai, baina zena jendek begiratu du atzekaldera. Hombre, asko. Ai, ama, bai. Hori... Asko, ikusi nahi da deguzio zer. Atzea zala begiratu behar, baina holako gauza bai doit nahi oizen. Bai, gauza hauek, baina konturatzen zeanen, jendeak horrelako sufrimentoa izan dula, izaten dezu, mesedez, bukatu behin betiko gauzoiekin, eta personak bezala tratatu, ez gutxienez hori. Niri asko gustatu zait Kontxitak esan duna. Guk hori ikusita entzun, baina pasatzen dunak norbeak. Hori izango da erotzekoa, nik ez dakit nola duten, olako indarra, ez dakit indarra izan duten, onbiste urtetan hola egoteko. Bai, niri asko gustatu zait Kontxitak esan dula bi arnaz ez, bi tolarri direla, eta uste dut oso definizio ona dela, bai dokumentala laburbiltzeko eta baita gertatutakoa noski. Bai, ala da. Eta, bueno, pues hori zen dauket esateko, gustatuko litzaidake ikusi dezazuten denak, eta bueno, ikusita gero, beste komentario bat egitea ere, komentario izango litzateke. Bai, oixe. Perfecto. Denon artean, berriz ere komentatu eta, bai. Eta gai gehiago komentatu nahi genituen, baina 2 minutu falta dira arratsaldeko 6etarako. Baina, besteak uste dezu merezidunik ezer minutu bat ere pasatzea. Minutu bat ere pasatzea, egia. Gaur igual oso alaia jarri beharko dugu eguna. Baldakizu zenen urtea diran gaur? Ai, ama!
Egia da! Eta nola ez dugu aipatu? Ene, egia da, gaur, noski, azkeneko 2 minutuak aprobetxatu behar ditugu Kontxita zoriontzeko. Ara. Eta gu, efemeride garrantzitsu, hau zen efemeridea, hau zen garrantzitsuena. Efemeridea, bai, baino, nik pizka bat aizegin nahi nun, errege zarra, esango diote meritoa eta historia horiek ez ezki bat ere gustatzen. Baina ze tipejoa dan, ez? Eta ze tipejo bezala portatu dan. Ez lehinean ezako, ez lehinean gehiago etorri. Hori da. Ze arro etorri dan, ze arro. Ez dugu gehiago aipatuko. Bere etxera eta bere espainira eta bere oi. Hori izan, komentatu nahi genduna, baina horregatik pensatu dut, ez komentatzea. Ez. Hobeto, gure komentariori. Komunikabidetan beste gauzik ez da honetan. Hori da, hobeto Kontxita zoriontzen amaitzen badugu saioa. Beraz, azkeneko segunduak. Nola ez? Zoriona, Kontxita. Zorionak. Urte askotarako. Zoriona. Mila esker. Ba, hitz egingo dugu. Urtean nola xaber hitz egiten ez zuten zaizkugun horren ondo. Venga. Zoriona, Kontxita, eta gure esan behar dugu, eskerrik asko gure entzulei, astelenean berriro hemen izango gara. Keep calm and bigarren kafea.